Kaixo deneri, eskerrik asko kalidoskopioko gure itzordura etortzeagatik. Hemen, leku magiko honetatik zatoz otsaileko ilargi berri hau ospatzera, ereikiteko ilargia. Ipar hemisferioan hemen haziak lurrean jartzeko garaia iristen da. Gogorrenak zuzenean bertan eta gainerakoak hazitegian. Badakigu guztiek ez dutela aurrera egingo. Bakoitzak baldintza bereziak behar baitu hazteko eta fruitua emateko. Eta baldintza horiek ez dira beti betetzen. Fruitu on bat ematea da haziaren helburua, baina ez guri emateko baizik eta hazi on bat sortzeko, biziaren zikloaren parte baita. Guk argi daukaguna da piperrak nahi ditugunean piper hazi bat ereiten dugula eta zagarrarena zagarrak lortzeko. Hazitu baino lehen badakigu bakoitzarentzat denbora eta zaintza desberdinak behar direla. Orduan, zergatik ez dugu bizitzan erein nahi duguna? Zergatik ez dugu elikatzen eta zergatik ez diogu beharrezko denbora ematen? Misterio bat da. Gure pentsamendu, asmo eta egintzetan kontzientzia pixka batek hazi hautatuak balira bezala fruitu hobeak eta hazi hobeak batez ere eman diezazkiguke. Horregatik, naiz eta begi bistakoa izan nik diot, jasotzen duzuna gustatzen ez bazaizu eta zerbait desberdina nahi bauzu, erein beste zerbait, erein dezagun bildu nahi duguna. Ilargi berri ona, ereite ona. Mil esker eta gure hurrengo itzordura arte, hemen Kaleidoskopion, leku ona itzordu bat izateko. Agur!